Bai, bai. Bai, bai. Bueno. Hasi gogea. Eta, bueno, atxaldeon honea fisikoki etorri zareten danoi, eta arratsaldeon baitare internet bidez etorri gabe hemen zaudeten danoi. Eta, bueno, Mariluz Esteban Galartza, hau edan nahi ongietorri, baina zuri ere bai. Ongietorria, zerpentsatua eta eztabaidatua mahairatu duzulako beste behin ere, zure azken lanarekin, feminismo eta politikaren eraldaketak liburuarekin. Lan horretan, azken 4 hamarkadotan, feminismoak Euskal Herrian izan duen bilakaerari, bizi eta biziarazi dituen eraldaketei eta aurrera begirako erronkei erreparatu diezu. Bizipen kolektibo asko aletzen dituzu bertan, baina baita bizipen propioak ere. Aletu ditzagun, bizipen horietako batzuk sarrera moduan. Burgosen, Pedrosa de Valdeporresen jaiua zara, 1959an, feminismoan, Basauriko emakumeen taldean eman zenitun lehen urratsak, Basauriko familia plangintzako mediko lanetan aritu zinen 1984tik 1986 bitartean, eta antropologian doktoretu zinen 1983an. 24 urte daramatzazu jada antropologia irakasten unibertsitatean. Eta 1988tik honakoak EHUn, okerrezpanao. Antropologia feministan eta medikuntzaren antropologian aditua zara. Zure argitalpenetan, 2004ko Antropologia del Cuerpo, Género, Itinerarios Corporales, Identidad y Cambio, eta 2011ko Crítica del Pensamiento Amoroso nabarmendu ohi dira. Amaren heriotzak libreago egin zintuela esan zenigun poema bilduma baten bitartez duela 4 urte. Berria egunkarian irakurri izan dizkizugun gogoeten zantzuak ere aurkitu ditugu zure azken lanean, baina batez ere bizipen pertsonal eta kolektiboak uztartzeko ahalegina. Eskerrik asko, foro honi ere toki bat egin izanagatik zure bizipen pertsonal eta kolektiboen zerrendan eta zurea daitza. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko antolatzaileei, eskerrik asko Amagoia aurkezpenagatik. Ironia onartzen badidazue, eskerrak eman behar dizkizuet bereziki, hainbeste iragarri hitzaldia pentsatzen dut azkenean igualia gogoa eta danak endu zaizuen ni entzuteko. Eta bueno, pixka bat horrekin hasi nahi nuen, ezta gainera horretaz gero arituko naiz nola pusten ari garen izen propio batzuk edo zertarako edo zer dela eta, ezta? Bueno, ironia alde batera utzita, nik galdera batekin hasi nahi dut, nire ustez oso importantea dena, bai feminismoarentzat eta bai gaur egungo Euskal Herriarentzat, eta galdera modu oso partzialean erantzungo dudana, galdera da zer ekarpen egin dezake, edo beto esan da zer ekarpen egiten ari da feminismoa gaur egun Euskal Herrian bizitzen ari garen aro berrian, ezta? Galdera egokia iruditzen zait, eta guztion artean erantzun beharko duguna. Nik horretaz, 4 gauza edo esan nahi nituzke, ezta? Batetik zer ekarpen egiten ari da, iruditzen zait feminismoak ekarpen esanguratsua egin dezakela iraganeko irakurketa kritikoa egiterakoan, iragan urruna eta iragan hurbila aztertzerakoan. Iragana sakon eta modu anizkoitzean aztertzean nahitaezko ariketa iruditzen zaigu gaur egungo Euskal Herrian, horretan nago ni behintzat, eta sortu behar diren analisi eta errelato horien artean, feminismoak nire ustez paper garrantzitsua dauka. Eta hemen hainbat adibide topatu daitezke, baina ni hasteko adibide bat eman nahi dut, nire ustez gaur egun emakume preso hoiak egiten ari diren azterketa eta ebaluaketa azpimarratu nahi dut. Gaur nire ustez irakurketa ausarta, kritikoa, autokritikoa eta benetakoa delako, ezta? Ni behintzat arreta handiz jarraitzen ari naiz esaten ari direna edo egiten ari direna, kualitatiboki eta simbolikoki garrantzitsua iruditzen zaizkidalako, ezta?
emakume horiek euskal gizartearen iraganaz pentsatzeko baliabide funtseskoa iruditzen zaizkit. Bigarren ekarpena, nire ustez da horrekin lotuta ere bai, bakea eta bizikidetza deitzen dugun eremo horren baitan, ezta? Feminismoak ere bere ekarpena egin du eta egiten ari da, eta horretarako ez naiz sartuko gai honetan, baina horretarako feminismoak erakutsi ditu doainak, eta batez ere hemen, azpimarratuko nukena da, feminismoak zerbait erakutsi badu Euskal Herrian da, elkarrekin ikuspegi politiko desberdinak ditugunok elkarrekin egoteko prestasuna eta gaitasuna, maila batean, ezta? Badaude hor eztabaidak, baina maila batean erakutsi dugu prestasun hori eta iruditzen zait bakea eta bizikidetza hitz egiteko badugula bebai hor zerbait ekartzeko. Hirugarrenik, nik uste dut feminismoak ekarpen esanguratsua egin dezakela edo egiten ari da gaur egungo eta etorkizunera begirako diagnostikoak egiteko. Bestera batera esango nuke feminismoa nahitaezkoa dela euskal pentsamendua berritzeko. Euskal gizarte eraldatu batek pentsamendu berritua behar du, eta nire ustez hori egiten ari gara azkenengo urteetan, pentsamendua berritu, eta hau esaten dudanean ez nago bakarrik Euskal Herri gisa irudikatzeko edo irauteko sortzen edo birsortzen ari den pentsamendua, horretaz ere ari naiz, identidadea zer, antolakuntza politikoa zer, euskarari buruz zer, kulturgintza zer, baina batez ere, edo hau azpimarratu nahi dut hemen, euskal pentsamendua esaten dudanean, euskal gizartean dauden gatazka guztiak barne hartuko dituen pentsamendu batez ari naiz. Nola irudikatzen dut nik pentsamendu berritu hori, edozein bereizkeriaren kontra, muturreko jarrera eduki behar duen euskal pentsamenduaz ari naiz. 21. mendean ez dago nire ustez euskaltasuna edo Euskal Herria defendatzerik bereizkeria mota guztien kontrako jarrera irmoa ez badugu, eta horretan nik uste dut ismo batzuen kontra jo behar duela pentsamendu horrek, sexismoaren kontra, heteroarauaren kontra, klasismoaren kontra eta arrazakeriaren kontra. Eta ohartu zaitezte mesedez, ez ditudala aipatu hitz batzuk nahita. Ez dut aipatu aniztasuna, ez dut aipatu kulturartekotasuna, ez dut aipatu interseksionalitatea, eta nahita ez ditut aipatu. Feminismo dekoloniala, azkenengo demoran nahiko modan dago, eta guregana ere heldu da, eta horren inguruan gaude pentsatzen, feminismo dekoloniala egiten dutenek pentsatzen dute pizka bat gizarte anglo-europarretan zenolako kategoriak eraiki ditugu mundu mailako desberdintasunez hitz egiteko, ezta? Bueno, nik uste dut feminismo dekoloniala ere nola aplikatu gurean pentsatu beharko genukela. Feminismo dekolonialean daudenek esaten dute adibidez, neokolonialismoek eta neoliberalismoek oso erraz onartzen dituztela hitz horiek, aniztasuna, parekidetasuna, kulturartekotasuna, eta nik uste dut euskal pentsamendu berrituak pizka bat arutzago joan beharko lukela, edo hori izan daiteke feminismoak eta beste batzuk egin dezakegun ekarpena. Eta laugarrenik, eta errepaso labur honekin bukatzeko, feminismoak ere beste ekarpen bat egin dezake teoria eta praxia lotzearen beharraz, edo lotzearen beharra azpimarratzeko. Praxian frogatu ezin daiteken teoria ez da egokia nire ustez. Eta Euskal Herrian eta feminismoan ere batzutan, teoria eta praktika pizka bat urrun gelditu zaigula. Teorizatzen dugu asko, baina gero ez dakigu praktikara hori nora eraman, ezta? Baina, bueno, eskarmentua badu feminismoak horretan, eta nik uste dut horretarako tresna nagusia mugimendua bera da, ezta? Mugimendu feminista zeina gaur egun oso diversifikatua dagoen, elkarteak ditugu, elkarte autonomoak, sindikatuetan ere elkarteak, leku askotan, erakundeetan ere dago feminismoa, profesionalizatu da feminismoa, administrazioan badago, unibertsitatean, hezkuntzan, eta bar, eta bar. Baina feminismoa ez da emakumeen berdintasuna bilatzen duen mugimendua, edo ez bakarrik. Ez da bakarrik emakumeen arazo ez arduratzen, mundu mailan azken urtean gertatu diren martxak, emakume martxek hori erakutsi badute, hori da, ezta? Feminismoa oso egokia dela dauden bereizkeriez arduratzeko. Edo behintzat badirudi papel hori hartu dugula feministok, eta ongi etorria izan dadila, ezta? Duela gutxi pertsona batek Liziperen nire liburuari buruz esan zidan, orain idatzi beste liburu bat, ideia berdinekin, baina feminismo hitza kendu. Interpretatu nion, interesgarria zela,
berarentzat behintzat, esaten nuena pentsatzeko Euskal Herriaz, ez bakarrik pentsatzeko feminismoaz. Baina aldi berean ulertu nion, feminismoaz keskatuta ez dagoenarentzat nik idazten nuena ez zeukala inolako erakarpenik. Bueno, pues alako Euskal Herrian gaude, ez da, hori da gure Euskal Herria. Feminista bada, gero honetaz hitz egingo dut, baina muga bateraino, ez da. Gaurko hitzaldian, nondi jarraituko dut, ez ditu sakonduko ideia horiek, baizik eta egingo dudana da hori dana egiteko, edo hori dana egiten jarraitzeko feminismoak zenolako erronkak ditugu aurretik. Eta erronka horiek iruditzen zait batzuk direla feminismoarenak, eta beste asko ez dira feminismoarenak bakarri, baizik eta euskal gizartearena, edo horrela ikusten dut nik. Eta erronkez hitz egiteko, edo ditugun auziez hitz egiteko, 3 atal egin ditut. Lehenengo atala da kultura politikoaren berrikuspena eta antolaketaren erronka edo auzia. Bigarrena, kolektibotasuna eta anonimotasuna mantentzearen auzia. Eta 3. atala laburragoa eta amaieran zerbait esango dut, euskara eta kulturgintzaren gotorlekua feminismoarentzat, auzi hori. Hasiko naiz lehenarekin. Kultura politikoaren berrikuspena eta antolaketaren auziaz. Lehen esan dut, eta hortik abiatu nahi dut orain, feminismoa diversifikatu da, eta feminismoa diversifikatu dela esaten dugunean, esan nahi dugu, edo esan dezakegu, feministak edonon daudela Euskal Herrian. Edonon. Edonon esan nahi dut enpresa pribatu handienetan ere badaudela. Entzuten dituzu enpresariak, emakume enpresariak hitz egiten, eta askotan sartzen dituzte aldarrikapen feministak. Euren mailan, ideologia batean, baina sartzen dituzte. Edonon daude. Horrek ez du esan gura antolatuta daudenik edo zerbait egiteko kapaz. Baina egon badaude, ezta? Eta hori, bueno, nik uste zoriontzekoa dela. Eta beste aldetik hortik ere abiatu nahi dut, mugimendua gaztetu zaigu, ezta? Gazte asko daude feminismoan, gazte belaunaldi bat baino gehiago esango nuke dagoela gaur egun, eta hau idazten nengoenean, pentsatzen nuen, noraino gertatzen ari da hau beste mugimenduetan. Euskal Herriko gizarte mugimendu guztietan daude gazteak? Ez, batzutan bai, baina batzutan ez. Esango nuke, feminismoan batez ere daudela gazteak, eta horrek ze pentsatua eman beharko liguk, ez da? Bueno, hemen esan nahi dodana da, feminista gazte horiek zaindu behar ditugula, gure ondare nagusietakoa direlako gaur egun, eta bueno, ideia horrekin hasi nahi nuen. Bueno, kultura politikoaren berrikuspenaz, zer esan nahi dut? Hemen gauza asko esan daitezke, bueno, zerbait aukeratu dut esateko, ez da? Bueno, politikaren berrikuspenaz hasi gara batez ere hitz egiten, bueno, Berlingo Harresiaren suntxiketa izan zen momentu oso importantea, baina bigarren momentu bat dakigunez da, 2008tik aurrera hor sortzen diren matxinadak mundu mailan, eta politika ulertzeko moduan kristolako eragina dute, eta hasten gara bestera batera pentsatzen, eta bueno, asko idatzi da horretaz. Gurean ere bai horrek eragina eduki du, eta gure testuinguruan ere identitatearen irakurketa holan oso meharrak edo oso zurrunak, eta antolaketa eskemen gainean bai hausnarketa asko egiten ari da. Hausnarketa eta lana, ez da? Eta lan honetan azpimarratu nahi dut, edo nabarmendu nahi dut, Jose Misumalabe Fundaziokoek egiten duten lana, egin duten eta egiten ari diren lana, oso importantea da, eta nik uste dut hor asko egiten ari dela metodologien inguruan, eta bar, ez da? Bale, nik uste dut gutxago hitz egin dela, zerbait idatzi da azkenengo denboran, gutxago hitz egin dela ze kultura politiko edo nondik atozen. Eta orokorrean hegemonikoki esango nuke, Euskal Ezkerrean teoria marxistak edo kultura politiko marxistak hobeto esan da, eduki duela eragin osoa. Laburbilduz ze esan nahi du horrek? Ohikoa izan dugun historiaren irakurketa utopiko eta lerro bakarrak nagusitu direla gurean, kausa nagusi bat, arerio nagusi bat, horren aurrean estrategia bakar bat eta bateratua, aldez aurretik oso ondo diseinatua, eta aurrera. Horri gehitu beharko genioke klandestinitateak, urte askoan klandestinitateak egondan jendeak beste muga batzuk eduki dituela, edo modu bat ulertzeko politika, non batzuek erabakitzen zuten besteen gainean, eta bar, eta bar. Gaur egun esaten dugu, edo esaten da, kultura hau hain zurruna, krisian dagoela, baina nik galdera bat utzi nahi dut hemen. Benetan krisian dago. Nik ikusten dodana gehiago da kombinazioak.
Egia da, dogmatismo eta zurruntasunaren aurrean politika egiteko modua, militatzeko moduan ere bai hor hausnarketak daudelak eta aldaketak, esperimentazioa dagoela, autotransformazioaren beharra, eta hor gainera esango nuke feminismoak edo feministak oso ausartak direla eta oso egokiak izan direla honi buelta pizka bat ematen, ez da? Nahi baduzue laburbilduko nuke esanez, erakunde edo partido edo elkarte politiko bat malgutu nahi baduzu edo berritu nahi baduzu, jarri feminista bat. Feminista bat ez bi, ze feminista bat oso errez neutralizatzen da. Bi badaukazu ja, baina jarri feministak zebenetan nik uste dut hor asmatzen dugula, ez da? Gauza guztietan ez, baina gauza batzutan ez. Bueno, edozein kasutan kultura politikoa hitz egiteko, iruditzen zait, feminismoan eta ez dakit beste gizarte mugimenduetan, ez daukat informazio nahikorik, sinkretismo interesgarriak ematen ari direla. Nire adibidez, harritzen naute abertzaletasunaren giroan, ez da, neska abertzaleen artean, zerrez kombinatzen dira planteamendu marxistak edo neomarxistak, pizka bat lehengo zera bidetik, eta postmodernismo aurreratuena. Eta egun batean gauza bat eta horrengoan beste bat, eta esaten dut, kombinatzen ari gara, ez dakit nola, baina kombinatzen ari gara. Horri deitzen diot sinkretismoa. Ez, barra egiten duzu, baina oso interesgarria da, ikusi behar da nola egiten ari gara, eta horrek nola eramaten gaituen, ez? Igual azkenean eramaten gaitu pentsatzera malgutzen ari garela, eta ez gaudein beste malgutzen, baina beste aldetik ere, hemen, gero itxeingo dut instituzionalizazioaz eta hori, baina mugimendu feminista beti izan da behan mantendu den mugimendu bat, ez da herrietan, auzoetan mantendu den feminismo bat, eta orain, feminista batzuk nahi dute bai goitik, ez da, erakundetxe feminista hitz egiten ari gara, aldatu dira pizka bat politika, estrategiak eta horretaz pentsatzeko moduak, ez da. Edozein kasutan, honetaz bukatzeko, eta militantzietara joango naiz orain, edo elkarten ahultzera, pentsatu beharko nuke kultura anarkistak zergatik eduki duen hain inpronta gutxi gurean, ez da? Euskal feminismoan badaude, esan nahi dut, edo orokorrean, badaude okupazioaren munduan, gaztetzen munduan, mugimendu antidesarrollistak, baina esango nuke talde nahiko isolatuak direla, politikok esan nahi dut, isolatuak ez pertsonalki, ez da? Hor sortzen ari da zerbait, eta nik bintzat adi nago, ze iruditzen zait anarkismotik behar dugula, pizka bat gehiago, iruditzen zait niri. Ze gertatzen ari da hortik arago mugimenduan? Hau ez da nire hausnarketa, esan nahi du ni honetaz ari naiz hitz egiten, baina feminista asko hitz egiten ari dira, pasaden astean berrian, martxoaren 8an, Miren Aranguren eta Maia Zufiari elkarrizketa egiten zioten 15. urte hurrenaz, ez da, Bilguneko 15. urte hurrenaz, eta honetaz hitz egiten zuten, eta esaten zuten, bai, mugimendu aldatu da, mugimendua gaur egun olagarro baten itxura hartzen ari da, ez da gauza lehen bezala egitura bat, koordinatua, baizik eta beso asko dituen mugimendua. Iruditu zitzaidan interesgarria, ez dakit irudi hori ikusten dodan nik, baina interesgarria iruditzen zait esan nahi dut horretaz pentsatzen ari gara feministak. Beraz, nire izango da, horrekin batera beste zerbait, ez da? Batzuk eskatuta gaude, ze itxura edo ze antolaketa edo ze egitura hartzen ari dan feminismoa, eta orokorrean gizarte mugimenduak esango nuke. Igual gure kezkak ez dauka zentzurik, baina batzuk eskatuta gaude, ez da? Beste batzuk esain beste batzuk esaten dute, egitura berriak, antolaketa berriak, hortik sortuko da modu berria politika egiteko, ikusiko dugu, ez da? Ni, adibidez, kezkatzen nau hainbeste jende joatea, hitzaldi feminista bat antolatzen duzu orokorrean. Ekitaldi feminista bat eta beti daukazu publikoa. Hori oso ona da, klaro, oso positiboa da. Baina, klaro, esaten donik, eta jende hori horre gero zer egiten du? Entolatuta dago, zerbait egiten dago, ekimen batean dago, bakarri dago gozatzeko belarriak, kontsumo gai moduan bakarrik, feminismoa kontsumo gaia bihurtu zaigu, maila batean bai, maila batean bihurtu zaigu, ez da? Emakumeak beti gaude prest gauzetara joateko, kontzertuetara eta goaz bebai feministak entzutera, ez da? Horretaz hitz egin dute bebai feminista batzuk, Miren Aranguren berak eta Tere Maldonak, kompromiso faltaz, ez da? Kompromiso falta antzematen da gizarte mugimenduetan feminismoan ere bai, baina nik hortik arago esango nuke nire kezka ez da bakarrik kompromiso falta, ze kompromiso mota asko egon daitezke, nire kezka da bebai nork zainduko du feminismoa.
Eta odanak bagaude, ni banoa orain hitzaldi batera, gero ez noa, gero banoa, nok zainduko du mugimendua? Mugimendu batek zaintza behar du, pertsonak bezala, taldeek bezala, ez da? Edo batzuk zainduko dugu mugimendua eta beste batzuk ez. Hor sortu daitezke, ez da? Bereizketa, nire ustez, interesgarriak politikoki, baina arriskugarriak. Gero, beste hausnarketa egin dezakeguna da, mugimenduen lausotze hau, honekin, da, bale, mugimenduak lausotu daiteke, baina boterea ez da lausotzen. Boterea ez da lausotzen, ordan zer egingo dugun horrekin, ez da. Eta batez ere nik eskatzen nau, nork erabakiko du orduan feminismoan? Nork, edo mugimendu feminist, edo gizarte mugimenduetan, nork erabakiko du ez badaukagu egitura minimo bat? Bueno, esan nahi dut, kezkak dira, ez dut esaten, naiz jartzen fatalista. Bakarrik pentsatu behar dugu aldatzen ari direla gauzak, ez da, eta, bueno, guazen instituzionalizazioa eta profesionalizazioa, ze horrek bai kezkatzen nahuela, eta gainera hori ere feminismotik arago doa, ez da. Feminismoa espezializatu da asko, zabaldu den heinean espezializatu da, esan nahi dut feminista batzuk ulertzen dutela gai batzutaz, baina ja ez orokorrean, profesionalizatu da asko eta instituzionalizatu, eta maila batean burokratizatu ede. Burokratizatu da feminismoa, baina hau ez da feminismoaren kontua, eskerra, euskal eskerra, espezializatu da, profesionalizatu da eta instituzionalizatu da, nire ustez. Maila txikiagoan agian, baina orduan horretaz ere pentsatu beharko genuke. Enplegu feminista asko sortu dira, eta espero dezagun enplegu gehiago sortuko direla, eta lehen esan dudan bezala, lanbidetan ere feministak non nahi daude, berdintasun teknikariak, lankidetza teknikariak, ikertzaileak, irakasleak, hezitzaileak, erizainak, abokatuak, psikologoak, eta bar, ezta? Euren lana egiten, euren lanak txukun egiten. Hemen non ikusten ditut nik arriskuak, ze printzipioz profesionalizazioarena, bueno, postekoa da. Nik arriskuak ikusten ditut hor sortzen direlako, eta gero bigarren partean joango naiz kolektibotasunaren gaira, hemen sortzen da jerarkia bat. Profesionalak orduan izango dira dakitenak, eta profesionalak ez direnek ez dute jakingo. Eta hor ezagutza eta jakinduriaren hierarkizazio bat ekartzen du nire ustez, ezta? Eta hierarkizazio horrek kezkatzen nau, edo behintzat pentsatu behar dugu nola orekatu, ezta? Egongo dira pertsona batzuk gero eta gehiago soldata baten truke feminismoa egiten dutenak, eta beste pertsona batzuk ez dute kobratuko, eta horrek ere sortuko ditu talkak, esan dezagun. Erritmo, jarduerak, aukeren balizko talka ere mon daiteke, profesionalak daude programak egiteko, protokoloak egiteko, batzutan hor daude, eta berdin da kalean segertatzen da, nago parodiatzen. Horrek ere erritmo problemak ekar ditzake. Bueno, ez dakit, nik uste dut hor gauza asko harmonizatu beharko liratekela, eta horretaz pentsatu behar dugula, ezta? Eta batez ere nik gai honetan esaten dudana da, badela garaia ebaluatzeko egiten ari garena. Badela garaia ebaluatzeko, profesional feministak edo orokorrean eskerreko profesionalek zelan egiten duten, merezi digun ala ez, ebaluatu dezagun. Ebaluatu dezagun bebai, instituzioetan sartzeak merezi digun ala ez, ezta? Ebaluatu dezagun hori, badirudi Euskal Herrian apustu hori egin dugula, askotan gehiegi pentsatu gabe, baina apustu hori egiten ari gara, instituzioetan sartzea ondo iruditzen zaigu, ez bakarrik feministoi, orokorrean, pentsatzen dugu hortik etorriko dala gizartearen aldaketa, nik ez dut ikusten hain argi, eta hain justu, martxoaren 14an, berrian ere, Iñaki Berastegi kazetariak Raquel Gutiérrez, Mexikon bizi den Boliviako ikertzaile bati egiten zion elkarrizketa bat gizarte mugimendu ez, eta irakurriko dizuet berak esaten zuena zeni nahiko ados nago, edo behintzat keskarekin ados nago. Galdetzen zion Berastegik, hala defendatu duzu gizarte mugimenduetako jendeak ez lukeela gobernura iritsi beharko. Eta berak esaten du, erabat ziur nago, gobernuan sartu gabe egin behar dira borrokak, gobernuetatik gauzak egin daitezke, baina ez du antzik izango mugimenduak egiten dituzten aldarrikapenekin. Gobernuaren programek ez dute bat egingo mugimenduetako eraldaketa moduarekin. Neoinstituzionalismoak, neoliberalismoa bultzatzen duten politikak egiten ditu. State building deitutako politikak dira. Politika horiek immobilismoa bultzatzen dute.
Bueno, Espainiatik ere antzerako gogoetak etorri zitzaizkigun 15M mugimenduaren inguruan, gogoratuko zarete Podemos partidua sortu zenean, hor gizarte mugimendutako ekintzaile batzuk erabaki zuten partiduan esartzea, momentu hartan, hain justu gizarte mugimenduak ez desjabetzeko, ezta? Eta, bueno, nik uste dut horren inguruan hausnarketa gutxi egiten ari garela Euskal Herrian, feministok desde luego egin behar dugun hausnarketa da, eta, bueno, hori ere ekarri nahi nuen, horrekin batera, noraino erreforma eta haustura konbinagarria den. Gu jarduten dugu konbinagarria izango bailitzan, baina nik ez daukat hain argi. Nire iruditzen zait, nire eskarmentu txikian, adibidez, Basaurin, udal mailan daukagun emakumen etxean, iruditzen zait instituzioak daukala botere handia neutralizatzeko gizarte mugimendu bat, batzutan konturatu gabe, gero konturatzen zara, zer gertatzen da hemen, nahi gabe, neutralizatzen zaitu, eta batzutan gure laguntzarekin. Orduan, bueno, nik uste dut, badela momentua Euskal Herrian alako ebaluaketa lekuan, arlo-sarlo, egiteko zera garaia iruditzen zait heldu zaigula, ezta? Bueno, hori lehenengo ardatza zen, bigarren ardatza da kolektibotasuna eta anonimotasunaren auzia. Ezagutzaz, hitz egingo dut hemen, ezagutza kolektiboaz, hitz egingo dut elkartzeko leku berriez eta hitz egingo dut izen propioen ugaritzeaz, ezta? Kolektibotasunaren eta anonimotasunaren auzia aipatzen dut naita, iruditzen zaidalako gizarte mugimenduek, herri mugimenduek gurean anonimotasuna galdu dutela. Ja ez direla inbeste pertsona anonimoak batera goazenak, baizik eta talde bat, baina izen propio batzuk hitz egiten dute talde horren izenean. Horretaz ari naiz, horretaz hitz egin nahi dut. Eta horrek eskatzen nau, iruditzen zaitor, pentsatu behar dugula zer egin honekin, ez da? Feminismo adibidez zerbait bada kolektiboa da, bestela ez du irango, orduan, bueno, zer pentsatu ematen dit niri. Ezagutzarekin hasiko naiz, ez da? Ezagutza kolektiboa, ezagutza feminista, ze da jakinduria feminista? Bueno, hasiko naiz, esanez, ezagutza guztia kolektiboak direla. Niri berdin dit sinadurak individualak diren. Gero eta gehiago sinadurak individualak dira, eta liburu bat egiten baduzu, zure sinadura jartzen diozu, eta sinadura kolektiboa gero eta gutxago, ez daude modan, esan dezagun, ez da? 80. hamarkadan feminismoan hasi ginenean hemen gauden sarrok, ez da? Oso ohikoa zen, guk egiten genituen gure hausnarketak eta gure sinadura kolektiboak ziren, ez dakit nongo taldea, ez dakit ze plataformak, ez da? Eta izenak naita, zera eskutatzen ziren, naita, esen kasualidades, naita. Matxinada zapatista baino lehenago guk ja alakoak egiten genituen, ez da? Mozorroa jarri gabe. Eta horren inguruan eztabaidatzen genuen, eta eztabaida hori desagertu da. Gizartetik desagertu da feminismotik, eta orain izen batzuk gurtzen ditugu, ez da? Bueno, pentsatu dezagun zer egiten ari garen, ez da? Nik hemen proposatzen ari naizen pizka bat dibertsioa edo sartzeko hemen, nik batzutan egiten dodana da ideia baten epidemiologia. Esan nahi dut, badakizu ezer egiten den epidemiologia, ez da kasu bat sortzen denean, gaixotasun bat kasu bat edo egiten dute ikerketa, heltzen dira hasieraraino eta gero interbentzioa ondo antolatzeko, ez da? Epidemiologia horri deitzen zaio, izan daiteke sozial, kulturala edo klinikoa, ez da? Bueno, nik uste guk gure ideien, gizarte mugimenduen ideien epidemiologia egin behar dugu. Nik adibidez gero nahi baduzu kontatuko dizuet, baina intsumisioaren ideiaren inguruan nire epidemiologia eginda daukat. Momentu batean, 80. hamarkadan zaintza partekatzea defenditzen hasi ginenean Euskal Herrian, guk lotu genuen kanpaina batean, zaintzari intsumisioa esaten genuen, ez da? Kartel batean, eta bueno, nire ustez nahiko lelo egokia zen, intsumisioaren garaia zen, oso ondo ekarria, ez da? Bueno, gero nahi baduzu eztabaidan kontatuko dizuet, nori okurritu zitzaion hori, eta esan izan feminista bat, eta nola joan dan, eta nola duela gutxi momentu batean, nire ikasgela batean, ikasle batek esan zidan, ez daki nork, Madrileko feminista sonatu batek, ez daki nork esaten du, intsumisioa egin behar dugula zaintzaren arloan, eta nik esan nion sentitzen du, baina nik badakit ideia hori ez dela pertsona horrena eta sortu zela talde batean, eta horri deitzen diot ideien epidemiologia.
Txantxan pizka bat tono ironikoaz egiten ari naz, baina iruditzen zait interesgarria. Nola sortzen diren ideiak, eta nola transmititzen dira ideiak, eta nola doiaz ideiak aberazten. Horretaz gutxi dakigun, ezta? Badakigu gure inguruan gertatzen bada zerbait dakizulako, baina bestela beti pentsatzen dugu ez daki nork esan du ez daki zer. Pertsona individualek ez dituzte ideiak sortzen, oso pertsona gutxi dira kapaz hori egiteko, egongo dira munduan jakina. Baina nola daukago gure unibertsitatea adibidez antolatuta? Autoreak eta autoreak eta autoreak esaten ditugu. Edo euskal pentsamenduaz hitz egiten badugu zer egiten dugu? Autoreak eta autoreak gutxiago, gure kasuan. Zer da hori, zer egiten ari gara horrekin, ez da? Hori ez da filosofia feminista, ez daki filosofia euskalduna da, baina feminista ez da. Ni horrekin kezkatuta nago, ez da, iruditzen zait horri buelta bat eman behar diegula. Horrekin, horizontaltasuna ere hitz egiteko, ekarri nahi dut bebai, azkenengo denboran elkartzeko gune berriak sortu dira feminismoan, eta interesgarriak. Nik 3 aipatu daitezke, sare sozialena, baina nik sare soziali buruz beti esaten dut gutxi dakidala, zera erabiltzaile pasiboa naizela, ez dut hitz egingo horretaz, baina asko dago hitz egiteko, Beste gune bat izango litzateke gradu ondokoena, master feministen zera, garrantzia, eta emakumen etxeak. 3 horiek nire ustez dira azkenengo hamarkadan sortu diren feministak elkartzeko gune berriak. Zer gertatzen zaigu gradu ondokoekin, masterrekin? Badirudi feminista gazteek ikusi dutela hori dela modu bat, batetik formatzeko eta bestetik lanbide bat topatzeko. Oso egokia, eta aradoaz, eta hor daude, formatzen eta gero eurena egiten formakuntza horrekin. Baina hori ematen da, instituzio batean, unibertsitatean, non jerarkiak dauden. Non dakienak eta ez dakienak argi dago ofizialki, ez dut esaten gero egitan horrela denik, ez da? Orduan, hor horizontaltasunaren alde, ez dakit nola ingo dugun, pentsatu beharko dugu, ez da? Emakumen etxeen fenomeno aldiz oso interesgarria iruditzen zait, edo zein dela izena, badakite leku guztietan ez daudela emakumen etxea izena erabiltzen, baina ez badakizue, hemen zaudeten batzuk ez badakizue, hori fenomeno hori ugaltzen ari da, zabaltzen ari da oso harin, eta herri askotan sortzen ari dira honelako etxeak, etxe fisikoa, norberaren etxea esaten zuen Virginia Woolfek, eta guk feminismoaren etxea ere nahi dugu, eta etxe horietan elkartzen dira mota guztietako edo ezaugarri askotako emakumeak eta gizon batzuk, eta hori interesgarria da, dakitenak eta ez dakitenak, adituak eta arituak, denetarik dago hor, eta gauza oso desberdinak egiten dira, formakuntza, bilera, koordinazioa, kanpainak, erakusketak, antzerkia, denetarik egiten da, ezta? Eta, nik uste dut, gaur egun behar dugun horizontaltasunerako oso fenomeno interesgarria dela, orokorrean emakumeen etxea, eta, gainera horren inguruan sortzen ari diren eztabaidak ere oso interesgarriak dira. Esan nahi dut, leku horietan bai nire ustez gaudela ismoekin lanean, klasismoaren aurka, sexismoaren aurka, heteroarauen aurka eta rasismoaren aurka, leku horietan ikusten da egunez egun hor gaudela lan horretan, ezta? Nik uste dut horizontaltasunarekin jarraitzeko fenomeno bat ere pentsatu behar dugula, eta da izen propioen ugaritzea. Klaro, hemen berriaren etxean gaude, eta berrian eta beste euskal komunikabide askok egin dute apostua emakumeen izen propioak ateratzeko, eta hori oso eskertuta gaude, edo ni behintzat eskertuta nago, eta oso fenomeno interesgarria da, gero hitz egingo dut pizka bat gehiago amaieran. Baina, klaro, hor sortu da, bereizketa bat lehen ez zegoen hain argi, eta da, elkarte jardute feminismoa eta iritzi feminismoa. Feminista batzuk bakarrik iritziak ematen dituztenak. Egunero, batzuetan oso interesgarriak, jakina, eta jarraitzen ditugu emakume horiek, ez da? Begiratzea besterik ez dago, Miren Amurizak egunero da irakurriena berrian, Miren Amurizari sari bat eman beharko zaio inoiz, ez da? Dinonik. Iritzi ematen du, gauza askotaz, eta, irakurtzen dozunean, txundituta gelditzen zara. Baina sortu da ideia hori, batetik iritzi feminismoa deituko nukena, eta bestetik elkarte edo jardute feminismoa. Hori da nahi genuena, ez dakit, sortzen ari da hori, ez da?
Bueno, ez dakit, pentsatu behar dugu horrekin zer egin, zergatik. A ber, ez da, hemen, hau aipatzen badut, ez da esateko gaizki dagoenik edo, ez, gainera, realidade badat, realidade hori negoziatu behar dugu. Da, iruditzen zaidala batzutan, feminismoa, politika feminista egiteko ze gaitasun behar diren, horren inguruan oso pobre gaudela. Zer da politika feminista egitea? Bueno, politika feminista egitea, edo politika egitea, da, arazo sozialen diagnostikoa, teorizazioa, errealidadearen diagnostiko komplejoak egitea, eta bar, bale. Da, testuingurua ondo ezagutzea, lokalak edo orokorrak, testuinguru horietara teoriak aplikatzen jakitea, hori ez da inerreza, galdera berriak egitea, aldaketarako eta disidentziarako estrategiak bururatzea eta aurrera eramatea, herri mugimenduak, herri elkarteak indartzea, gizarte astintzea, feministak ez diren, gure kasuan, emakumeekin eta gizonekin nola aritu jakitea, ordezkari politikoekin negoziatzen eta haiek presionatzen asmatzea, ondo idazten duen pertsona batek igual ez daki horretaz apenas ezer. Orduan, nola egingo dugu honekin? Ideiei bakarrik garrantzia ematen badigo, idazteari bakarrik ematen badigo garrantzia, beste gaitasun horietaz ahaztuko gara. Eta gaitasun horiek dira funtseskoak, ezta? Orduan, hemen aitortza eta errealidadearen, bueno, ni ustez iruditzen zait, hor talka badaukagula, problema badaukagula. Horregatik nik errebindikatzen dut anonimatoa, feminista anonimoak oso funtseskoak dira gurean. Irakurriko dizuet, Santiago López Petit filosofoak 15M inguruan idatzi zuen esaldia, nire ustez oso aproposa dena. Berak esaten zuen, el gesto radical de la ocupación de la plaza abre un espacio del anonimato. Me interesa remarcar que se trata de un espacio del anonimato, ya que esto es lo que se ha ido perdiendo en la nueva política, diño berak, ezta? Bueno, pues, feminismoan ere anonimatoa nire ustez galdu dugu, eta berreskuratu behar dugu. Bilatu behar ditugu moduak plazan egoteko, plaza publikoak okupatzeko, baina izen propio hori gabe, edo ez derrigorrez etengabe. Bueno, eta ja, bukatzen joateko, azken auzia edo azken aztergaia edo mintzagaia da euskara eta kulturgintzaren gotorlekua, ezta? Oso fenomeno interesgarria da hau, eta fenomeno moduan ere nik uste dut ez gaude pentsatzen honetaz, euskara eta kulturgintza bihurtu da feminismoaren gotorlekua. Nork esango zigun duela 20 urte, hau gertatuko zala. Desde luego nire esaten badiat esango nuke, ba bueno, gertatu da. Batez ere euskarazko komunikabidetan lehen esan dut, sinadurak, baina ez bakarrik komunikabidetatik aparte ere bai, teoria, ikerketa, saiakera, iritzi feminista zabaldu da izugarri, badaukagu ondare bat hor, bueno, nire ustez nahiko ikaragarria, taldeak lanean, pertsona individualak lanean, eta bueno, hori nik uste dut zoriontzekoa dela eta, bueno, pentsatzekoa da. Claro, hemen zagertatzen da, nire ustez espejismo edo ispilatze batean jauzi garela. Karo, egunero zuk hartzen baduzu berria edo hartzen baduzu argia edo beste aldizkari bat, pentsatzen duzu Euskal Herria feminista dela. Ez dago beste aukerarik, esan nahi dut, ez da, gaiak, sinadurak, kasetari mutilak ere bai idazten, eta ni batzutan sinadurak ikusten dut, mutilau, gogoratu behar naiz izen honetaz, ondo, ez da esan nahi dut, bueno, postekoa da. Claro, baina hemen gure mundu txekian, onartu idazue, hori daukago, orain ikusiko dugu noraino. Baina, claro, gaztelerazko komunikabidetan hori ez da gertatzen. Urrutitik ere ez da gertatzen, ez da. Ainhoa Etxaidek esan zuen, beti errepikatzen dute esaldi bat asko gustatzen zaidala, emakumeak beti gauden erakunden josturak apurtzen ditugu, esaten du Ainhoa Etxaidek, ezta? Sindikatu batean edo tal. Bueno, euskal komunikabideen josturak badirudi apurtu ditugula, edo hor gaude, ezta? Baina gaztelerazko komunikabidena ez. Eta gero, euskarazko komunikabideetako irakurle guztiak dira feministak? Horretaz berriakoek adibidez pentsatu duzue, esan dute egunero artikulu horiek irakurtzen dutenek ze pentsatzen dute. Ni batzutan pentsatzen dute, jendeak ze pentsatuko du, ez feministak direna badaki ze pentsatzen duten, baina edozein irakurle arrunt batek ze pentsatzen du berria hartzen duenean,
Ez dakit, gustatuko litzaidake jakitea, benetan, iruditzen zait interesgarria dela politikoki ere. Bueno, orduan, nik uste horren inguruan, Euskararen egoeraren inguruan ikerketa berriak bultzatzen ari dira, eta talde berriak, eta ikuspegi berriak, metodologia berriak, nik uste dut adibide hau oso interesgarria da, ikusteko segertatzen ari dan euskerarekin. Euskal feminismoa euskaraz mintzo da. Nik ez dakit hau gertatzen ari dan beste gizarte mugimenduetan, agian bai, baina desde luego feminismoa euskaraz mintzo da. Euskaraz mintzo da ze esan nahi du. Duela 30 urte, frantsesetik edo gazteleratik itzultzen genituen testuak, eta hor egoten ginen beti itzulpenarekin, ez? Hau euskaraz ere joan behar da, bai, benga, itzultzaile batek, gaur egun berez sortzen da euskeraz, hori izugarri interesgarria da, nire ustez, ez da? Bueno, esan nahi du zentxorretan, baina, bueno, pentsatu behar da, noraino ez den espejismo pizka bat bebai, bizitzen ari garena, eta pentsatu behar da zentzu dira hor faktoreak, ez dut egin holan azterketa sakona, baina, bueno, erronka bat badugu hor pentsatzeko, ez da? Honekin batera, bebai, zuhurtziaz jokatzeko mezua zabaldu nahi dut, ze iruditzen zait hor batzutan trampak egiten ditugula, ezta? Euskaraz lan egiten dugunez eta hitz egiten dugunez, ematen du bereizkeria mota guztiak agortu ditugula, eta adibidez hori Angela Davisen liburuak itzuli direnetik, eta Angela Davisen bizitarekin, hor egin ditugu pizka bat halako joku zail batzuk, eta badirudi gu gaudela Angela Davis eta Ipar Amerikako beltzen egoeraren parean. Ez nago, esan nahi dut, iruditzen zaitor kontu zibili bergarela. Zergatik esan nahi dut hau, niri iruditzen zait guk daukagula Euskal munduan ere bai oso hasieran hasi naiz horrekin, oso ariketa zaila, eta da zer egingo dugu Euskal munduaren klasismoarekin, zer egingo dugu arrazismoarekin, benetan hor, ez dut uste jendeak asko hitz egiten ari denik, edo asko idazten ari denik feministak ere ez, horretaz ez gaude hitz egiten, eta hori da nire ustez erronka nagusi bat, defendatu beharko dugula gure hizkuntza eta gure eskubideak, baina desde luego besteaz badugu defenditzen, niretzako bintzat ez da izango interesgarria, ezta? Esan nahi dut, hemen eta orain feministen artean ere sortzen ari direla elite berriak, eta elite berri horiek ez dute euskararen kontra egiten. Ez dute euskararen kontra egiten, euskararen alde egiten ari dira. Eta horretaz kontzienteak izan behar gara. Ze, klaro, gu oso ohituta gaude beti modu minorizatuan lan egiten, modu aspiratua garenean, kasu honetan euskarak egiten du feminismoaren alde eta pertsona batzuen alde. Orduan, interesgarria da, fenomeno politiko bezala nire iruditzen zait oso interesgarria, ezta? Amaituko dut eta labur bilduz, esan dudana, eraldatu nahi dugun Euskal Herriak eta Euskal Pentsamenduak feminismoa behar du, nire ustez edo gure ustez, baina horretarako gaur egun feminismoan eta herri mugimenduetan ditugun zenbait auziri buruz gogoeta egin behar dugu, edo egiten ari garen gogoeta ondo artikulatu beharko genuke. Feministak onaino heldu gara elkarrekin egon garelako, elkarrekin, begiz begi, besoz beso, gorputzez gorputz, guztion ala guztion parte hartzearekin, guztion ala guztion eskarmentua kontuan harturik, izen ezaguna dutenak eta anonimoak diren parte hartzearekin, feminista anonimoak ezinbestekoak dira, eta horrela iraungo dugu, begiz begi, besoz beso, gorputzez gorputz, modu kolektiboan, edo ez dugu iraungo. Eskerrik asko. Bueno, aprobetxengo, inok ez dula piztutado. Bai.
beste gai batzuk galdetuko dituztelakoan, gai bat nahiko gutxitan hitz egiten dana, nire ustez, eta zuk aipatu ezu behin, gizonen parte hartzea kontu honetan guztian, ez? Nola ari da feminismo hori kudeatzen, zure ustez? Pentsatu beharko zan, ikerketa egin beharko zan honetan. Nik uste dut, ez dagoela formula bakarra. Nik uste dut talde batzutan oso modu naturalean integratu dira gizonak eta parte hartzen ari dira, eta beste muturrean esan dezagun, badaude talde batzuk ez dutenak onartzen gizonekin lan egitea, eta esango nuke kontinuum batean gaudela, ez da? Leku batean ez dagoela inolako kontaktorik, eta beste batean nahiko modu naturalean, ez da? Emakumeen etxeetan eta jabekuntza eta jabetze eskoletan eta gai hori planteatu da inoiz, eta horre adostasun guztia ez dago, baina esango nuke adibidez emakumeen etxeetan gurean behintzat Basaurin Marienean gero eta normalago ere sartzen dira, antolatuta ez daude gure kasuan, kasu batzutan bai, gure kasuan ez dago lan talde bat gizonena, baina egon ziteken, eta bueno, parte hartzen dute antolatzen dugun gauzetan, eta nik uste dute, bueno, ez dakit gaur egun daukagun teoria feministarekin esatea hau gizon bada eta ezin du parte hartu, eta ez dakit, nik ez dut ikusten, baina bueno, badakit eztabaida badala, jakina, eta iritsi desberdinak daudela feminismoan, eta bueno, hala ere aldaketa batzuk eman dira, ni gogoratzen naiz, uste dut 3. jardunaldi feministak egin zirenean, bigarrenak edo 3. 80. hamarkadan, kristolako foioi antolatu zen argazkilari gizonezko bat sartu zalako. Eta pertsona batek gelditu zituen jardunaldiak, eta horregon ginen eztabaidatzen zer egin, eta azkenean argazkilariak alde egin zuen. Bueno, ordudanik ona gauzak asko aldatu dira, ez da? Beste jarrera batean gauden irustez. Baina, bueno, hori bai dela guztion iritzia entzun daiteke hemen, ez da nik ez daukat problemarik desde luego gizonekin lan egiteko. Ez dago, esan dudanez, ez dago inbeste jende prest, ez da, gizarte aldatzeko, eta orduan ez gara egongo zu zer zaran edo ze daukasun hankartean, ez da? Ze, klaro, zer da gizon bat eta emakume bat? Mikroa igual. Igual mikroa eraman. Zuten dute etxitik entzun. Bale, gaixo, guztioi. Hoxe, kezka bat konpartitzegatik eta zure iritzia jakiteagatik, gero eta feminista gehiago daude, baina ezain beste antolatuak, martxoak 8 pasa berri da, eta gero eta indar gutxiago gonda koordinadoretan manifa horiek antolatzeko, baina aldi berean, inoiz baino jendetsuagoak izan dira manifa horiek, dirudi gero eta feminista gehiago daudela, nahiz eta gero igual feminista batzuk ez eroso sentitu dien manifa horietan, baina nire zalantza da, gero eta feminista gehiago gaude toki askotan, baina feminista guztiak mugimendu feministaren parte dira, edo esan duzu gero, orduan nork zainduko du mugimendu feminista, orduan zer da mugimendu feminista? Nik adibidez, badaude autore batzuk, gurean Maria Martínez soziologak egin du tesi bat estatu mailako mugimendu feministaz, eta klaro horrek arazoa daukaz estatu mailako feminismoak oso diferenteak dira, baina bueno, berak esaten du mugimendu feministaz ezin dela hitz egin, mobilizazio feministez hitz egin behar dela. Gizarte mugimendu ez orokorrean hitz egin da. Eta, bueno, ados nago, egia da, agian estatuaren leku batzutan nabarmenagoa da, esango nuke gurean oraindik nahiko batuta gaudela, esango nuke. Baina, bueno, interesgarria da hori, ez da? Eta
Horretaz pentsatzen baduzu, egia da, klaro, gu gatozela mugimendu batetik non elkarteak zeuden, elkarteak koordinatzen ginen, koordinadorak egonkorrak ziren, ez da, alakoak. Eta gaur egun, adibidez, azkenengo martxoaren 8an nik entzun diet feminista batzuei, koordinatzeko horri bili gara, klaro, nor deitzen dozu, ze talde, non daude taldeak, bueno, ez dakit, suposatzen dut topatuko ditugula modu berriak koordinatzeko, suposatzen dut topatuko ditugula modu berriak. Baina, bueno, beste aldetik ere, kezkagarria da pentsatzea pertsona asko eta asko egongo direla prest zerbait egiteko, baina oso modu puntualean. Zekaro, modu puntualean bada, nola batuko ditugu indarrak. Igual hau, esa molde klasiko egia da, ez da, baina indarrak batu behar dira momentu batean zerbait lortzeko. Bueno, beste aldetik egon direnean erasoak, adibidez, abortatzeko eskubidearen kontra Gallardón ministroak egin zuenean, jakin izan genuen, biltzen, ez da, eta propio eratu ziren plataforma batzuk leku batzutan, adok, ez da, pizka bat bereziak zirenak, bueno, nik usteot jakingo dugula, baina egia da horretaz ere pentsatu behar dela, osea, nik ez dut uste espontaneoki utzi behar direla gauzak, ez da, pentsatu behar da orduan nola aprobetsatu, nola kombinatu, agian antolaketa modu zarrak eta berriak batera doaz, eta orduan, bueno, hori ere interesgarria izan daiteke, baina, bai, konpromiso falta problema bada, bueno, guk adibidez, gure adibidea emango dizuet, Marianean emakumen etxean, emakume eta gizon batzuk sartzen dira, pertsona asko eta asko, baina zaintzeko, profesionales aparte, gaude 10 lagun. Batzutan, ardura handia da, zerbait gertatzen. Eta gero batzutan gertatzen dena da, zerbait martxan jartzen dozula, eta ez duzu asmatzen, eta orduan kexak etortzen zaizkizu. Eta esaten duzu, baina pertsona hau kexatu da, eta ez da etorri 2 urtetan. Orduan, alakoak ere gertatzen dira, ez da? Bueno, ez da, kudeatzen ikasi beharko dugu, baina da un temazo, bai, nire ustez, antolaketarena. Bai. Beste aldetik, gero eta talde txikiak sortzen ari dira, adibidez gazteen taldeak sortzen ari dira herri batzutan, igual koordinatuta ez daudenak, baina badaude, eta hori etorkizuna da, klaro, gazteak badira etorkizuna da, orduan, bueno, ez dakit, nik usteot pizka bat erne egon behar garela, gehiegi estutu gabe, baina pizka bat bai, aprobetsatu indar berriak edo modu berriak eta horretaz, bai. Baina zaintzarena problema bada bai, azkenean, da gaixoak bezala nork zainduko ditu gaixoak, hemen nork zainduko ditu mugimenduak, ez da? Bai. Azkeneko komentatu dezula gazte talde batzuk sortzen nahi diala eta nik ez eta aukerarik izan askokin eoteko, baina azken aldin pare batekin bai eta justuki hemen ondoan Tolosan nahiko gazte talde potentea badabil eta nik ikusten dena da enfrentatzen dituztela oaindala 10, 20 eta 30 urte emakumeak autonomoki antolatu gineaneko arazo berdinak, ez, eta askotan ilusio horretan, ez, feminismoa garatzen ari da, edatzen ari da, modan dago ere, inkluso entzuten dugu askotan, horren aurrean bapatean topatzen duzu, ez, gazte talde batek erabakitzen dunean antolatzea betidanik mugimendu feminista antolatu den moduetan, eta sortzen ditunean gatazkak azaleratzen ditunean herri baten tokian toki, ez egula inbeste aurreratu eta arazoak dira berdinak. Zergatik antolatzen zarete bakarrik emakumeak, zergatik izendatu behar dituzu arduradun hauek, Tolosako gertatu zitzaien adibidez, Gabonetan egin zituztela margoketa batzuk, kaleetan, eta asaldatu zen, inoiz pintada batengatik asaldatu ez dan pertsona asko. Ez, eta horren esatez, ostras, erresistentziak ere, eta horrei buruz ere hitz egin genuen elkarrizketa horretan, baina erresistentziak haidia sortzen betikuak, ez dia jun, eta ere sortzen haidia beste berri batzuk, justuki, zuk seinalatu dezu, ez, baina ezkerreko mugimenduetan, ez dakitzer. Eta hori ere, Bai, ez dut ez ere esan, baina nik nahiko keskatutan nago feminismoaren aurkako reakzio ez. Euskal Herrian ematen ari direnak.
batzutan oso agerikoak dira, eta betikoak dira, eta bueno, nik uste dut horren aurka prestatuta gaude, eta bueno, hor gaude, baina jende gaztearen artean, sortzen ari dira erreakzioak, sotilak batzutan, edo esain gazteak, gaur adibidez dakit irakurri duzuen Garan, maitasun erromantikoaren defentsan edo idatzi du kazetari batek, ezta? Bidali didate artikuloa, eta bueno, pentsatu dut, bueno, pues vale, hor gaude, Gara egunkarian maitasun erromantikoaren defentsan, badirudi mezu feminista gehiagiz dala heldu, ezta? Baina, bueno, orduan, erreakzio horiek oso sotilak direlako batzutan, ezta? Duela gutxi jardunaldi batean berdin da non, atera zen mutil bat oso gaztea, eta gutxi, oso ondo jantzia teorikoki, intelektual gazte bat, eta egiten zuen teoria marxistaren zera berrirakurketa bat, 19. mendetik 21. mendera, salto feminismoa eta emakumeen arazoak ikutu gabe, feministen aurrean, esan nahi dute jardunaldi feminista bazen. Eta nik benetan gelditu nintzen harrituta ze pentsatu nuen, bueno, behitu, hausartu da, ondo dago hausartzea, baina hausartu da, eta gainera dauka teoria bat super jantzia, super borobildua, eta feminismoa, bueno, esan nahi dut, eske zegoen, ezebez, emakumeen arazoak, eta bueno, hori gaur egon Euskal Herrian gertatzen ari da, orduan nik uste dut kontu zibili behar garela, ez da? Etakit. Horregatik, esaten nuen, presentzia izugarria dela feminismoarena, baina, nik uste dut kontu zibili behar gara horrekin, triunfalismoak, desde luego hemen, ez digu zertarako balio, nire ustez, erne egon behar gara. Bueno, nik honekin lotuta nahiko nitzuke galdetu, nola hainbat etiketa jarri ditugun, ez da azken aldin ezkerreko mugimendutan, tartean feminista izate aldarrikatu dugu, eta izenaz blaitu geha, baino izenetik gutxi dakau. Eta horren inguruan abertze... Baina seguramente zu daukazu erantzunanik baino, kontatu iguzu, horretaz ze pentsatzen duzun. Zure iritzia jakineko. Nik ikusten dudana da, eta hori ona da, batzutan pertsona, emakumeak bebai, gizonak, baina emakumeak bebai, feminismoan egonez direnak, edo feminismoa pizka bat beste bigarren maila batean eukidutenak, gaur egun esaten dute feministak direla. Ezagun batzuk. Eta posten naiz. Batzuk nire lagun batzuk esaten dut, orain feministak dira, eta lehen, bueno, ni posten naiz, pentsatzen dut hori egiten dute, batetik konbentzituta daudelako, eta bestetik iruditzen zaielako interesgarria dela feminismoa, eta interesgarria dela esatea feministak direla, edo tal, orduan, bueno, esan nahi dut zuk esan dozuna egia da, baina beste aldetik ere ikusten da, emakume eta gizon batzuk, ez daukiela inolako problemarik esateko momentu batean feministak direla, eta hori nik uste postekoa dela Euskal Herrian, eta hori gertatzen da nahiko sarri. Gero mugimenduek behar dutela etiketa hori eta hori, bai, baina bueno, hori ere, txarra ez da. Gero segertatzen da horrekin ikusiko dugu, eta zer egin behar da nor, baina bueno, bintzat etiketa badara mazu, zerbait esan dezakezu, ez da. Horregatik esaten nuen lehen, feministak edo non daudela Euskal Herrian, baina graduak oso diferenteak direla, ez da. Baina gaur egun edo non topatzen duzu emakume bat, berdintasun ideologia badaukana esan dezagun, ez da. Feminista dela esaten ez badu be. Orduan, bueno, nik uste dut horrekin postu behar garela, eta bueno, lan egingo dugu, eta kontraesanak, eta... Baina, bueno, nik etiketen kontra ez nago berez. Iruditzen zait, etiketa jartzaia badala zerbait. Esan duzu, feminismoak, Euskal feminismoak, ulertu dizut. Arratxaldon, ulertu dizut, esan duzula Euskal Herriko feminismoak anarkismotik ikasi barko lituzkela, ekarri barko lituzkela edo inkorporatu barko lituzkela puntu batzuk, ez? Zabaldu ezakizu pixkati de hori? Feminismoak eta euskal kultura politikoak orokorrean. Esan nahi dut, iruditzen zait, gutxi pentsatu dugula horretan. Osea, noraino kultura marxista zurrunak eragin
digun, ezta? Ba hori, pentsatzeko hau nola egin behar dut, bide bakarra, helmuga oso argi, utopia hori, eta bide bat diseinatuta hori. Claro, hori gaur egun, krisian daukagu ez kultura politikoa berez pentsatzen dugula aldatu behar dela, baizik eta ikusten dugula iraultza, en fin, ez dela imposiblea, ez da, edo duela 30 urte pentsatzen genuen bezala, eta orduan, claro, horrek ja krisian sartu gara eta horrekin gaude. Nik begiratzen badiot Kataluniari, eta anarkismoa zentzu horretan, esan nahi dut, nik anarkismo gehiago ikusten da auzoetan, ez da, nola ulertzen duten politika, askoz gehiago helburu konkretuak, zehatzak, askoz gehiago pentsatuta, ez dut esaten hemen ez dugunik egiten, baina, bueno, esan nahi dut, elkar harremanen jorraketa hori, beste modu bat ulertzeko politika, helburuak finkatzeko moduak, eta iruditzen zait gaurko egunerako askoz aproposagoa dela politika ulertzeko modu hori. Gehiago betik, baina esan nahi dut gizarteak berak aldatu behar duela. Hori ere guk esaten genuen, baina eske nire ustez, bueno, nire esperientzian, hori asko da esatea orokorrean, baina nire esperientzian batzutan oso helburu handiak genituen, baina gero praktikan oso helburu txikiak, eta hor talka batzuk emon dira, ezta? Eta orduan nik uste dut hor malgutu behar badugu kultura politikoa, begiratu behar diegu bai pizka bat inguruan daudenik. Kataluniari asko begiratzen diogu orain subiranotasunaren, baina nik uste dut politika egiteko moduan, adibidez KUP bezalako elkarte batek eta hori esaten dituztenean gauzak, nola antolatu ordezkarien zerak, nortzu dira ordezkarien, nola antolatu hori dena, nire iritzen zait ikasi behar dugula pizka bat, eta hemen hainbeste ez dugula ikasi zentzu horretan. Hortik joango zen, ez daukat superpentsatuta, baina eta hemen badaude anarkista talde batzutan abertzalekin lanean, esan nahi dut oso elkarrekin gaude danak, azken batetan ez garen ez asko, baina iruditzen zait ikasi behar dugula pizka bat beste modu batez ulertzen zer dan politika, zer dan gizartearen aldaketa, eta gu beti daukago como independentzia, tal. Batzutan, gero ez gara heltzen, eta orduan hor daude frustrazio batzuk, eta bada garaia momentu honetan, ez da hain helburu handiak ez jartzeko nire ustez, eta pentsatzeko egunero zer egin behar dugu, nola aldatu behar ditugun harreman politikoak gure artean, ez da, hortik, noa, gehiago. Beste inak ez balu galderarik, eta bali badu baten batek, bota dezala ja, edo, kongo zailo, autobusa, begina. Epidemiologia. Agindu bat egin duzu, iz borobil batekin, kontatuko iguzu, pasadizoi? Bai, kontatuko dizuet. Gustatzen zait gainera, neko provokatzeko horrekin. Bai, intsumisioarena, momentu batean kanpaina egiten geunden Bizkaiko emakumeen asanbladan, zaintzaren inguruan, 80. hamarkadan, eta orduan guk ez beti baina batzutan erabiltzen genuen publizitate enpresa bat, Paradox, enpresa batzuk ezagutuko duzue, MK inguruan sortu zen Paradox enpresa bat, o publizitate enpresa bat oso importantea, bere garaian, eta gaur egun ere, baina bere garaian, eta orduan, beraiekin hitz egitera joan zirenean gure ordezkari batzuk, honen inguruan egin nahi dugu kanpaina, beraiek esan zuten, zergatik ez duzue lotzen intsumisioaren ideiarekin. Eta hor sortu zen, eta zaintzari intsumisioa, edo naiz gogoratzen oso ondo zein izan zen. Oso ondo ikusi genuen batzordean geundenok, eta bueno, oso ondo kontestualizatuta Euskal Herrian, Gero horrekin nahiko burua usteak eduki genituen, ze idatzi genuen gure kanpaina, joan ginen Madrilera, garai hartan koordinatzen ginen asko Madrilen, gaur egun ez. Eta orduan, batzuri iruditu zitzaien azera blasfemia bat, ezta? Intsumisioa hitz egitea zaintzaren inguruan, badakizue gaur egun ere, baina garai hartan, bueno, esaten bazenuen hori, eta gu hemen Bizkaiko emakumeen asanbladakoak ginen oso intsumisioaren aldekoak, eta bueno, hor egon ziren nahiko tirabirak. Gerora, ja, hau izen hau ez dut esango, zaintzaren arloan oso entzuna den emakume bat, izena berdin da, erabili du ideia hori, ezta? Eta orduan orain jendea pentsatzen du berari okurritu zitzaiola.
Orduan, klaro, hombre, nire inguruan, nik ez bauten zuten ez dute zer esaten, baina, klaro, nire ikasle batek esaten badit, ez daki nork esaten du intximutxioarena, egiten diot epidemiologia osoa, ez da. Zertaz hitz egin nahi dut, hori aipatzen dodanean, ez bakarri, bueno, ze hori anekdota bat, baina ez da anekdota zebeitu, hori ideia ez da feministena, gizonena da, publizitate enpresa batena da, osea, oso interesgarria da nire ustez, pentsatzeko ideologia feminista nola sortzen dan, eski horrela sortzen dira, elkarrizketetan, eta, bueno, ideiak taberna batean edo publizitate enpresa batekin, ez da. Ez, gehiago da bebai esateko, halako ideiak talde batean sortzen badira, gu pentsatzen dugula feminista garela eta oso unitarioak eta oso horizontalak, baina gero pertsona ezagun batek esaten badu gehiago egiten diogu kasu. Talde batek esaten badu, ezta? Andoain edo Tolosako talde batek esaten badu ideia bat, naiz eta kristona izan, hor geldituko da. Baina ez dakit nork esaten badu, ja, bitu zer esan duen, ezta? Bueno, hor ere gu gaude adituen kultura horrenpean, txoritxarrez, eta bueno, horretarako ere erabiltzen dut nik ideia hori. Ez da, orduan, horretik esaten dut, ezagutza kolektiboa da, eta pentsatze horretaz oso interesgarria da, ze batzutan, igual, zure auzokide batek eman dizu ideia, egun batean, eskilaretan bera zinua zala. Eta gero, klaro, ez dozu esango ez, nire auzokideak esaten du, zure sinadura jartzen dozu. Bueno, orduan, esan nahi dut, eraldatu nahi badugu gizartea, eraldatu nahi badugu ezagutza eta hori dana, horretaz ere bai pentsatu behar dugu. Horregatik esaten dut epidemiologia zentzu horretan. Kasu batzutan oso horreza da. Joatea hasierara, beste kasu batzutan ez. Baina kasu batzutan oso horreza da. Egin dezagun, oso ariketa politika da unibertsitatean egiteko, adibidez. Ikerketa horiek. Osak, intsumisioarena ez zuen feminista batek asmatu. Bai, bueno, autobusa jun baino leheno neonek azkeneko galdera. Momentu baten esan dezu, bueno, beste inok ez paunei gero atzetik, jokatzen nahi gehala, austura eta erreforma aldi berean egingarri balira bezala. Hori... Euskal Herriko feminismoa beti izan da legeak aldatzearen aldekoa. Zan nahi dut, gu azten gara batez ere abortuaren gaiarekin eta abortatzeko eskubidea eskatzen dugu, lege aldatu, hegoaldean eta bar eta bar. Osea, legeen aldaketa hori beti bilatu dugu. Baina iruditzen zait gaur egun ematen dela, eta hor igual Martxelok esandako zera bidetik, beste leku batzutan egiten ez dena gu egiten ari gara hemen, feministak eta eskerrekoak, eta da pentsatu posiblea dela. Irauli mundua aldatu betik, auzoetatik, harremanetatik, taldetatik, herri mugimenduetatik, baina aldi berean egon behar gara instituzioetan. Zinegotzi edo kontseiluetan edo nahi dana. Apostu hori egin dugu. Apostu hori ez dago leku guztietan, nire ustez. Agian gaur egun Bartzelonako udalean bai, klaro, ez da kasualidadea, agian. Madrilen bebai, baina esain beste. Bueno, baina esan nahi dut estatuaz hitz egiten. Euskal Herrian apustu hori egin dugu. Apustu hori ez dugu ebaluatu. Egiten ari gara, aukera daukagulako, udal progresistak ditugulako, edo progresistak ez direnean ere bai zirrikitu bat usten digute eta hor gaude, emakumen etxe batean adibidez gaude, zinegotziarekin negoziatzen eta presionazten eta ez dakiz zer, baina gero gazte talde bat antolatu nahi dugu, eta gero kombinazio nahiko interesgarriak. Bueno, hausnartu behar dugu horretan asmatzen ari garen, ala ez, igual aldatu behar dugu, edo ez, baina nik uste dut, heldu dela momentua ebaluatzeko. Heldu da momentua ebaluatzeko Gipuzkoako Foru Aldundian, edo udal batean, edo ez dakit non, eskerrekoak egon direnean, edo feministak egon direnean, zer gertatu dan? Igual daude egin da ebaluaketa horiek, desde luego nire gana ez dira heldu. Orduan, ez gaude aprobetxatzen egin duguna, bez. Orduan, bai ebaluatu eta bai pentsatu zer, bide horrekin zer. Oso interesgarria politikoki iruditzen zaite, ez nago, baina, takit,
pentsatzen dut, baina hola da, egin behar duguna, egon behar gara herri mugimendua elikatzen eta aldi berean ez dakize kontseilutan, emakumeen kontseiluetan gaude, hortik ateratzen ari gara zerbait, ez dakit, ez dugu egin ebaluaketa, hor gaude, pentsatzen dugulako interesgarria dela egotea eta partido politikoekin, ez dakit, hori nahiko berria da fenomeno hori Euskal Herrian, eta nik harritzen nau, ez dagoela horren inguruan hausnarketa gehiago, harritzen nau. Ezkerreko politika hori da gaur egun, gurean. Badaude talde batzuk ez daudenak, baina orokorrean dano gaude hor pizka bat igeri egiten mundu kombinatu horretan, ez da? Interesgarria. Eta orain bai, autobusa, ez da? Vale.